Jotsa Demarretik senatura, burujabetzaren eta demokraziaren defentsan. Espainiako konstituzioaren beste urren baten atarian gaude. Konstituzio hori 1978an onartu zenetik zerraia bihurtu da gure nazioen askatasun aldarrikapen legitimoentzat. Guk, gure herrien ordezkari bezala, lurralde ordezkaritza duen ganbara honetan, baiezta dezakegu gure herrien ahotsak eta hitzak ez dutela lekurik ez ganbara honetan, ez da 1978ko Espainiako konstituzioan bertan ere. Onartu zenetik, 4 hamarkada baino gehiago igaro direnean, oraindik ere ikusten da estatua ezin dela erabat demokratizatu. Aurreko erregimenaren egitura zaharrei aurre egin ezin zaielako, eta Espainiako alderdi handiek itxuraz ez dutelako borondate politikorik. Horregatik, dokumentu hau sinatzen dugunok berretsi egiten dugu 2019ko urrian Jotsa Demarreko adierazpenean adostutakoa, eta konpromisua hartzen dugu senatuan elkarrekin lan egiteko bertan jasotzen diren puntuen inguruan. Gure herrien autodeterminazio eskubidea, gure ekintza politiko guztiaren izaera demokratikoa eta baketsua, preso politikoen askatasuna eta erbesteratuen itxulera, askatasun zibil eta politikoak, gure herrien garapena ahalbidetuko duten politika sozial eta ekonomikoak. Eduki horiek defendatuz, gure herriek Estatu Espainiarraren barruan duten gatazka politikoari irtenbide demokratikoa eta egonkorra bilatzeko konpromisua hartzen dugu, eta horrela adierazten dugu. Azkenik, nazioarteko komunitateari irtenbide horiek ahalbidetzera, laguntzera eta sustatzera dei egiten jarraitzen dugu. 2008ko abenduaren 4an.